Juan Ignacio. Vale. Bueno, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon guztiei. Gaur, Koldo Mitxelenaren laguntzarekin eta Bilma Kokozakin eta nirekin, hirien kolonizazio teknologikoak izeneko mintzaldia aurkeztuko dugu, mintzalagun dialogos sailaren barruan. Javier Etxebarria Espondak eta Bilma Kokozek hitz egingo dute. Bien kurrikuluna irakurriko dizuet. Javier saiak eragilea eta zientzia eta teknologian filosofoa da. Joan den mendearen amaieran, Telepolis, Cosmopolitas Domesticos, 85ean, Anagrama, Saria, saiakera saria eta Los Señores del Aire, saiakerako sari nazionala argitaratu zituen. Barrikiago argitaratu ditu Entre Cavernas, Platón al cerebro pasando por internet, El arte de innovar eta Tecnopersonas, cómo nos cambian las tecnologías. Lola Almendosekin batera, 20 eta 23an gaur egun, Jakiundeko, hau da, Zientzia, Arte eta Letren Akademiako kide eta International Academy of Philosophy of Science-eko akademikoa da. Bilma Kokozekin batera, gaurkotasunaren krisialdia zikloa koordinatu du. Eta, bestalde, Bilma Kokoz, psikoanalista da, psikoanalizen eskola Lakaneanako kidea da, Instituto Alorreko irakaslea, El Deseo Trans izeneko lan batean parte hartu du, hainbat liburu idatzi ditu, Freud, un despertar de la humanidad, adibidez, eta Barriena, Nuevas formas del malestar en la cultura. Gaur egun, mintzan lagun koordinatzailea da. Javierrekin hasiko gara, eta gero beraien artean elkarrizketa bati ekingo diote, gaiari buruz, eta gero noski aukera hongo da, denok parte hartzeko, eta denok parte hartzeko solasaldi honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Koldo Mitxelena kulturuneri, Juan Ignaziori eta Bilmari, ona etortzera berrirore gonbidatzeagatik eta esan den bezala, lehendabizi azalpentxo bat egingo dut, 10-15 minutukoa, luzatzen naiz mesedez Bilma esadazu, eta gero solasaldi bat egingo dugu Bilmak eta biok, nik dituan hipotesi orokorrei buruz, horietako batzuk aurreko zikloan azaldu nituen, zurekin batera, Bilma. Nik hipotesi batzuetatik hartzen dut abia puntuat, gero garatzen ditut, eta gero orain zuzenduko dut hirien kolonizazio teknologikoa deitzen dudan gai honetara. Hiriak esaten dudanean, hiritarrak esan nahi dut, grekoak esaten zuten bezala, hiria dago hiritarrak daudelako. Eta gero beste kolonizazio mota berri bat aipatuko dut. Bai hiriak eta bai hiritarrak kolonizatzeko. Berez adimen artifiziala deitzen dena, izango da, Crawfordak esan zuen bezala, ez da ez adimena eta ez artifiziala. Baina, odeia ere ez da benetako odeia. Nork esango du ez gaudela odeietan, odeietan jarraitzen dugu eta jarraituko dugu adimen artifiziala zitzaketan, naiz eta adimena ez izan eta artifiziala ere ez izan. Hain zuzen ere buruen kolonizazioaren barruan sartzen da. Ezakite ikusiko den. O sea que voy a buscar dónde está la... Saietako naiz bilatzen. Siempre que me funcione. Eso es. Aquí está el título y ahora ya empiezo formalmente, por lo tanto. Vale. Perdón, aquí está mi correo electrónico. Hemen daukazu baiteren ere posta elektronikoa, norbaitek zerbait bidali nahi baldin baditere, ni saiatuko naiz erantzuten, beti ere posta elektronikoa erabiliz. Nik ez dut bestelako sare sozialik erabiltzen. Ez naiz zalea, ez da sinestuna ere,
Beraz, baina, bueno, posta elektronikoa bai erabiltzen dut, noski, zergatik, babestuta dagoelako. Europar Batasunak babesten du, eta, bueno, zalantza badut, ez ote duten irekitzen, noizbait, batez ere, bueno, enpresa handiek eta behar bada horiek erabiliz beren robotak entrenatzea dituzte, baina, bueno, hori delitu bat da, ala eta guztiz ere, eta, bueno, naiz erotuko, ez dut pleitutan sartuko, baina, bueno, kolonizazio klasikoekin hasiko naiz. Azteko kolonizaziorik handiena, edo filosofiaren sortzaileekin hasi, zau da, Grekoen Mediterraneoko kolonizazioa. Kolonizazio honen ezaugarri nagusia izan zen itsasotik egin zela, eta itsasotik bakarrik. Hau da, greziarrak bazeukaten noski lurralde bat, hor ikusten da, Grezia zertzen Atena, zertzen Esparta, baina hasi zirenean kolonizatzen, hori, bueno, egin zuten beldur zirelako asiatarrek kolonizatuko ote zituzten, beraiek persiarrek batez ere. Orduan, horri aurre hartzeko eta beraien zibilizazioa ez galtzeko, eta orain Elon Musken gaia da, azken batean, ez? Oso boladan dago eta gehiago gongo da. Berak dio aspalditik esaten du, bueno, badu obsesio bat, giza espezia desagertzeko mehatxupean dagoela, eta bizirik iraungo badu, honena, Martera joatea dela, Marte edo, bueno, urrutiago, beharrezkoa bada, baina, bueno, fijazio badauka Marterekin, orduan, bueno, naiz eta bera Hegoafrikarra izan, txikitan oso tratu txarrak izan zituen, oso harreman txarra zuen aitarekin, orduan, bueno, utziko dut Elon Musk alde batera. Itzuliko nahi zen greziarren kolonizaziora, eta esan bezala itsasotik egin zen, eta Mediterraneoa kolonizatu zuen, asiatarren ustezko kolonizazio batetik iesi eginez. Bueno, Elon Musk eta beste askok, bueno, hori egiten dute baita ere apokalipsitik ies egiteko, eta horregatik, bueno, basatute beste planeta batzuk kolonizatu behar direla espeziak iraundezan bizirik. Erromatar imperioan ere beste kolonizazio bat aurkitzen dugu, beste mota bat, greziarrena merkataritza eta hizkuntzalaritza alorrekoa da, artegintzako ere bai zoragarria, zalantzarik gabe, horren froga da nola mantentzen den. Erromatarrenare kolonizazio handia da, jakina, baina lurretik egiten da, lehorretik. Beren legioak eramaten zituzten, eta lex duras et lex, hau da, Erromako legea inposatzen zuten, eta kito. Greziarrei merkataritza interesatzen zitzaien gehiago, edo estatuak artea egitea, Sizilia adibidez, kolonizaziorik handiena Sizilian dago, Agrigenton, edo Magna Grecia deitzen den Italiako hegoaldean. Horan, kolonizazio bat itsasotik egiten da eta bestea lehorretik. Baina oso modu desberdinarekin, sistema tekniko desberdinak erabiltzen dituztelako. Kolonia kultibaretik dator, lurra lantzen duena kolonoa da. Eta ganaduarekin zerbait egiten duenak, nolabait etxekotu egiten du, hotzandu egiten du, edo ateratzen dio esnea, behiari, ordan hori, bueno, abeltzaintza kolonizatzeko modu bat da. Berez, kolonizare hitzak ez dauka konotazio negatiboa, oso gizatiarra da. Ez da egon inon kulturarik, kolonizatu eta kultura jatorri berreko hitzak dira azken batean. Jakina gauza bat da lurra kolonizatzea edo mehatzaritza edo, bueno, nola nahi ere,
momentu batetik aurrera, hiriak daude, hiri aberatsak, orain arropatarrak datoz, eta esaten dute, bueno, guk aterako dugu, adibidez, hemen, haian, metalak aterako ditugu, beraiei metalak interesatzen zitzaizkien, eta orduan egiten zituzten errepideak, sekulako lan teknologikoa, edo teknikoa, nahi baldin baduzue. Hau da, ez dago kolonizaziorik teknikarik gabe. Ez lurrean, ez lehorrean, ez itsasoan. Eta beste kolonizazio mota garrantzitsu bat ere badago, eta da mapen bitartez. Kolonizatzaile on batek beti behar du ondo jakin non dagoen. Eta adibidez, mapa hau da Europako zaharrenetako bat, eta ikusi daiteke asko aldatu dela, gaurko maparekin. Hau oso mapa sortzailea da, ikusten duzun bezala. Hainbat irudi geometriko, hainbat triangulazio daude. Hau da, mapagintza mota hau galduta dago. Eta hau Iberiar penintsula da, noski. Hau zen, orain Espainia ditzen diote, baina zer ikusirik ez du. Hemen non daude hiriak, bueno, baten bat badago, baina zer agertzen da, hemen, ibai adarrak hain zuzen ere. Getaria, jakina, agertzen da, ez izen horrekin, bakarrik interesatzen zitzaielako, Juan de la Cosa, hau nabigatzaile bat zen, hauek Portulano izeneko mapak dira, berez, ibai adarrak eta aingurategiak interesatzen zitzaizkien. Eta horrela, konkistatu edo kolonizatu egiten zituzten lurraldeak itsasontziak erabiliz, eta horretarako mapa egoki bat behar zuten. Barrualde zen bater interesatzen itsasoak, ibaiak eta ibai edarrak interesatzen zitzaizkien. Mundua ikusteko modu bat da hori. De mar o de... Badaude beraz, lehorreko, itsasoko kolonizazioak eta baita airekoak ere bai. 89an, Los Señores del Aire izeneko liburu argitaratu nuen, eta nire hipotesia da aireko nagusiak aireak kolonizatzen ari direla. Ez bakarrik lurra eta ura, asko uste dute lurra bakarri dela garrantzitsuena, beste batzuk ura dela, nik onartzen dut. De la tierra. Bai, biak oso garrantzitsuak direla, baina airea ere bai, eta horren froga da arnaz egiten dugula, eta ez hori bakarrik. Ez dauela komunikaziorik, orain bezala, adibidez, airerik gabe, airerik ez badago, ez zenuten ezer entzungo. Beraz, airea komunikazio bide garrantzitsuena da. Gero edabideak daude, edo komunikabideak, prentsa, telebista, irratia, hori guztia, beti ere teknologikoa. Baina airea da nire ahotsaren euskarria eta musikarena, kantuarena eta ikusmenarena ere bai. Hau da, hemen itzaltzen badira argiak, ilunpetan geratuko ginateke, ez genuke zer ikusiko. Beraz, kandelen asmazioa, gero iruduren bat proiektatuko dut, eta batez ere elektrizitatearen asmazioak, hau da, argi artifiziala, garai hartan horrela deitzen zitzaion, argi artifizialak, gero su artifizialak, hemen oso famatuak dira, artifiziozkoak dira, eta adimen artifizialak, ez dauka, beraz, monopolio hori, askoz interesgarriak dira su artifizialak, adimen artifiziala bera baino. Noski, ez da baztertu behar, edo gutxietsi behar, baina kontuz artifizial hitzarekin, hori ez da Elon Muskak asmatu duen zerbait, edo Dartmoutheko konferentziak, aspalditik dator, romatarren gandik, eta lehendabizi greziarren tegenetik, hau da, artea, bai? Beraz, artifizial hitz egiten den, aipatzen denean, teknikaz hitz egiten ari gara. Orain noski sistema berriak ditugu eta mundua asko aldatu da, hemen irudi honetan ikusten duzen bezala, lurra, planeta, airetik kolonizatu daiteke, eta hau da ontzia,
planeta konkistatzeko edo kolonizatzeko erabiltzen dena. Sistema teknologiko bat da, eguzki panelak ditu, energia behar duelako. Niri interesatzen zaidana da nola egiten ari den mapa. Hau da, triangulazioak egiten ari da. Eta koordinatu sistema bat erabiltzen du, ez meridianoekin, ez paraleloekin zerikusia duenen. Da, egitura bat ez euklidearra. Beraz, airearen kolonizazioan ez gara erabiltzen metroak edo zentimetroak edo segunduak edo kilometroak edo orduak. Baizik eta espazioaren egitura berri bat eta denboraren egitura berri bat ere bai. Nik aztertu egin dut espazioko egitura berri hori eta denboraren egitura berri hori, hirugarren ingurua deitzen dudana, eta nire hipotesia hori da. Hau da, nik badakit zer den topologia, zer den metrika, eta hirugarren inguruko metrika eta topologia desberdina da. Itsasoakoarekin edo lurrekoarekin konparatuta. Eta gauzak horrela dira, ez dago bueltarik. Inork ez du hori ukatu. Utziko dut kontu hau, baina ikusiko duzen bezala, badago sistema teknologiko bat, eta gero agertzen dira hiriak eta gero etxeak, hor urrutian ikusten duzue, hiri bat, etxe horretzekin, hemen etxeat, bere modemarekin, bere routerrarekin, parabolikoarekin, drona, hor goian daukazuena, eta gero internet, zuntza, bueno, gauza ezaguna, baina berriro nator, honetara, hau ja serioagoa da, hemen ikusten baitugu EICD izeneko satelite hauek zer egiten duten. Joan den mendearen bukaeran, informazio eta komunikazioaren teknologiei buruz hitz egiten zen, baina hori guztiz arkituta gelditu da, terminologia hori. Nik I eta Z mantentzen dut, baina D sartzen dut, datuak eta informazioa, komunikazioa eta datuak, baina batez ere ipintzen dut aurretik, hau da elektronikoa. Eta hori adibidea da adimen artifizialarena berriro ere. Adimen artifiziala elektronikoa da, beraz, adimen deitu nahi balin badiogu, berez, adimen elektroniko artifiziala da. Badirelako adimen mota batzuk elektronikoak ez direnak, adibidez gure burmuinarena, edo katu edo txakur batena, edo baitare inurri baten ere oso adimentsuak direlako. Baten batek esan duen bezala, inurriaren burmuina dela artelanik handienetako bat, naturan. Baina, bueno, nola nahi ere, gehienetan giza adimenari buruz bakarrik hitz egiten dugu, baina niri gustatuko litzaidake, benetan artefaktu hauen guztien adimenak, bakatu baten adimena baina handiagoa balitz, eta hori ez da gertatzen. DeepMind Kasparovi irabazizion, Deep Blue bakatu DeepMindak irabazizion golf jokalari hauei, baina katu bati ez dio inork irabazten, ez robot batek eta ez adimen artifizial batek. Ezakelako jolasten, ez dauka malgutasunik, katuen, edo, bueno, txakurrekin berdin gertatzen da, edo beste animalia eta espezie askorekin berdin gertatzen da. Animalien adimena askoz ere interesgarriagoa da. Esatera ninduan giza adimena baino, baina, bueno, gutxienez berdin. Baina, bai, azpimarratu nahi dut kontu bat. Orain arte, bueno, bairean egon naiz, sateliteetan, 89ko liburua idatzi nuenean bezala, baina, bueno, geroztik, asko, bueno, bide luzea eginda, eta orain badago egiture bat, itsasoaren azpian oso garrantzitsua da berriro ere, greziarren antzeko ibilbideak egiten ari gara. Ibilbide horiek, danak itsasondotik dijoaz. Oda, itsasontzi bat doa, po, zuntz optikoko kableak luzatzen ditu, eta alako batean, zulo batean, itsas zulo handi batean sartzen da, eta horrela luzatzen dute kablea. Eta zer gertatzen da kable horiekin? Bueno, joan den mendean, kable horiek
Bueno, lehendabizi kable telegrafikoak ziren, duela 100 urte, baina hori gobernuen lana zen, estatuen lana. Zertarako, estatu bat bestearekin konektatzeko, edo hiri bat beste batekin, eta badira kableak Bilbotik ateratzen direnak asko, zuntz optikokoak adibidez. Zer gertatzen da, bat publikoa dela eta 10 edo pribatuak dira. Hau da, kable hauetatik guztietatik 80% enpresa pribatuek luzatutakoak dira. Eta hauek dira aireko jabeak, itsasondoko jabeak ere deitu ditzakezunak. Niri berdin dit, behar bada ez ditut botako, bertara, ja, okupatu dutelako. Horrek dituen ondorioak ekologikoki hitz eginez, ikaragarriak dira. Ez naiz hortan sartuko, hala ere. Orduan, honekin, aspalditik ikusten den bezala, 25 urte, 26 badira, 3 inguruen hipotesia mantentzen dut. Fisisa, naturan, gero hiriak edo polis dauzkagu, eta gero 3. ingurua da airea, edo airetik kolonizatzen da, eta itsasondotik ere bai, erromatarren errepideen antzeko zerbait da. Ez dut esan, baina, hau dire erromatarren bideak bezala, datuak bideratzeko, baina kolonizazioa noski nukleo hoietatik egiten da. Tekno hiri hoietatik. Horrez baina erbizi, hor datu gune handiak dira, datu baserri handiak, ordenagailuekin, datuekin, eta, hori izango litzateke greziarren garaiko portuak, edo baita, nebazu Donostiako Arrantzalen portuaren antzeko zerbait, horiek dira oraingo portu garrantzitsuak, eta ikusten duzu non dagoen erdigunari garrantzitsuena, Ipar Ameriketan ikusten duzue nola ateratzen diren bai ekialdean eta bai mendebaldean, Mexikoko golkoa, ez Amerikako golkoa, ez dago bat bakarra, baino gehiago daude, iparraldekoa, erdialdekoa, Hego Amerika, beraz, mantendu ditzagun Amerika horren aniztasuna, eta baita Espainiena ere bai. Ordan hor ikusten zuen nukleo handi bat. Virginian batez ere, hor kokatuta daude, aireko jabe handiak. Haiek dauzkate, zuntz linea horiek guztiak pribatuak direnak. Eta ikusten duzu gehien bat, Erresuma Batura joaten direla, eta handik Iberiar penintsulera Bilbao agertzen da. Hortik abiatzen da linea bat, baina kable bat baino gehiagorekin, gero Mediterraneoa ondo hornitua, eta gero Siberiatik ez dago ezer, eta barrualdetik ez dago ezer. Beraz, kolonizazio hau airetik egiten da, lehendabizi, satelitan bitartez, eta gero itsasotik, erromatarren aspaldiko errepideak bezala, ez soldaduekin, baizik eta datuekin, baina datuak ere konkistarako armak dira azken batean. Utziko dut hipotesi hau alde batera, eta garai hartan bertan esan nuen, 3. ingurua konkistatuta zegoela, edo konkistatzeko zorian zegoela, eta orain, jakina, jada, esaten honek kolonizatuta zegoela, eta adibideak ere ipintzen nituen, hor dauzkazue. Microsoft, Apple, Nissan, Nintendo, American Express, PlayStation, hiek ziren aireko jabeetako batzuk, 89an, gero etorri zen Amazon, Google, PayPal, YouTube, 2005an, Facebook, Twitter, Amazon, TikTok, mundu osoan zabaldu direnak 2005tik aurrera. Badagolako momentu garrantzitsu bat internet konkistatu zutela aireko jabeek 2003 eta 2005 bitartean eta konkistatu eta gero, internet konkistatu eta gero, hiri eta estatuen konkista
egin zen. Orain gertatzen ari den bezala, non Ameriketako estatu batuetan. Orain bere administrazioa ere konkistatzen ari dira, aireko jabetako bat zer eta estatu batuetako administrazioa konkistatuko du. Eta softwarea eta hardwarea eukiko ditugu Europaren erregazioaren arabera, baina bestela hemen Euskadin ere gertatuko zaigu horren ondorioak. Hau da, Elon Muskek sortzen dituen erramintak eukiko ditugu hemen ere bai, demora laburrean, segurazki. Patentatuta, noski, eta Eusko Jaurlaritzak ordaindu beharko du horiek erabiltzeagatik. Eta euskarara itzulita ere egongo dira segurazki. Google izan zen, Eusko Jaurlaritzak 2001-2002an hasi zena euskararen automatizazioa eta itzulpen automatikoa egiten. Jakina, Euskal Herriko Unibertsitatea eta ez bakarrik, Elhuyar ere, itzultzaile automatikoak sortu dituzte, Googlenek baina askoz ere hobeak. Beraz, hobetu daiteke, Google hobetu daiteke, bakarrik saiatu beharra dago noski, eta informatika fakultateak, eta fisika fakultatearekin batera, EHU-ren barruan, daukate itzultzaile neuronal bat ikaragarri ona dena, ni ez naiz euskalduna, baina eta etengabe erabiltzen dut, eta euskeraz idatzi dezaket, eta irakurri ere bai. Zeratik, itzultzaile horiek eta teknolenguaiak erabiltzen ditu dolako, eta niretzat euskararen barruan, importantena da, errespetu guztiarekin, hitz egitea oso garrantzitsua iritzen zait, idaztea garrantzitsuago oraindik, edo mobidik eta hildia da itzultzea, arrakasta handiak dira, baina batez ere gakoa hortxe dago. Euskarak ez du bizirik iraungo, ez baldin badira sortzen erreminta teknologikoak hitz egiteko, idazteko, kantatzeko eta itzultzeko txinotik euskarara, non dago itzultzaile automatiko hori? Egongo da jende hori egiteko gai dena, noski. Ni Eusko Jaurlaritzan egongo banintz, edo Aldundian, niretzat lehentasuna litzateke. Eta dipsikekoekin hitz egingo nuke, eta esango niek, zuk euskararekin zer egiten ari zarete. Hori informatika fakultateko jenderekin egon naiz, Mare Nostrum Bartzelonan, eta datu base batzuk egiten ari dira, euskaraz idazten denari buruz, eta adimen artifizial sortzailea egiten ari dira, eta behar da, hortik aterako da adimen artifizial euskaldun bat. Alde batera utziko dut, luzatzen ari naizelako. Orduan EICD teknosistemak dauzkaten agente teknokolonizatzaileak. Elektrikoa da, elektrizitatea beharrezko dalako, argirik ez palin badago, dena pikutara doa. Noski hori ez da gertatuko biosferarekin. Biosfera kalte handiak jasango ditu, eta jasaten ari da, eta hiriak ere bai, bombardeatu daitezke, suntsitu daitezke, baina jasangarria ez dena, da, hirugarren ingurunea, hain zuzen ere. Edozein momentutan, eraitsi daitekelako eta pikutara joan, 2009ko finantza krisia gertatu zenean, dorre finantziero handi batzuk kolokan egon ziren. Hau irakurrita aukiko duzue, beraz ez dut gehiago komentatuko, baina bai interesatzen zaizkit gauza batzuk. Adibidez, teknosemiotikoa. Hau oso gauza garrantzitsua da, batez ere simbolikoarekin duen harremanagatik, eta esan dezakegu teknologia hauek teknozeinuak sortu dituztela, zoragarriak, ASCII kodea edo unicorn, edo emotikonoak nahi baldin baduzue. Adibide bezala ipiniko dut. Nahiko berriak dira, 10 urte, 12 izango dituzte. Gaur egun, enpresa guztiek kriston borroka egiten dute, jakiteko nork kontrolatzen duen personen adierazpen emozionala. Eta borroka komertziala da.
horiek emotikonoak patentatuta daudelako, ordan batzuk edo besteak erabiltzearen arabera, nik noski denok erabiltzeko moduko emotikonoak behar ditugula esaten dut, eta medikuntzan esaten den bezala, generikoak izan daitezela. Badira botika batzuk patentatuta duenak 10-15 urtez, baina gero generiko bihurtzen dira. Eta merketu egiten dira noski, eta, ondare komuna bihurtzen dira. Eta free knowledge. Baina hau ez da gertatzen teknologia hauekin, gero azalduko dut zergatik. Nolanahi ere, Microsoft Office, nik erabiltzen dut, oraintxe bertan, PowerPointa erabiltzen ari naizelako, nik hau idatzita daukat, Microsoft 365ean, beratzean Microsoft behartu nau odeian idaztera, nik nahi dudanean. Nik baditut ordenagailu zaharrak, haietan idazten dut, ez odeian, baizik eta nire disko gogorrean, eta fitxategi hori pasatzen dut pendrive batekin, pasatzen dut nire ordenagailu zaharretik berrira, hori ja Microsoften odeiarekin lotuta dago, eta orduan Microsoft gelditzen da nire PowerPointarekin. Zuk zerbait zuzentzen duzunean, Microsoft Office 365 zure lan horrekin gelditu da. Berro da jendeak ez daki, baina hori dena bertara doa, haiengana doa, eta zerbait margotzen egongo zara, baina oientzat, jaun eta jabe oientzat egiten ari zara, lan hori dena, gero ikusiko duzuen bezala. Eta aipatuko ditut baita ere gorputzeko txipak edo burmuinean txertatutakoak, hori gero eta gehiagora doa. Elon Muskek badu enpresa bat horretara dedikatu egiten dena, eta gehiago esan daiteke nolako nolizatzen diren, adibidez, askotan aipatzen dira smart cities direlakoak, Donostian, adibidez, politiko askok haua bete egiten zitzaien, hiri adimentsu bat izango da. Baina smart, kontuz ez da, adimentsua gehienez ere, azeri xamarra, maltzurra. Ordan, hainbat programa, software eta tresnak saldu ziren, baina non dago hiri adimentsua. Ze gertatzen da? Duela 10-12 urtea adimentsua izatera zijoan, eta alkate guztiek erabiltzen zuten termino hori, boladan zegoelako, modan zegoelako. Ordan honekin, esan nahi dut, kolonizazio mentala eta kontzeptualaren kontra borrokatu beharra dagoela. Hipotesek egarriak alde batera utziko ditut, nahi duelako Bilmak esango duena entzun, teknopertsonak sortzen ari dira, edo teknoboterearen hipotesiare garrantzitsua da, eta azken gauza, badira teknologiak eta teknikak bai menperatzeko eta bai emantzipatzeko ere bai. Hau da, teknofoboa izatea ere, ez da oso gauza zentzuzkoa, nire ustez zergatik. Hitz egiteak teknika bat dakarrelako, abesteak bezala, dantzatzeak bezalaxe, eta teknika batzuk badira menderatzeko, normalean, hoien kontra horreten gara, baina beste teknologi batzuk emantzipatzeko dira. Adibide bat ipiniko izuet. Oso adibide argia. Nik, zoritxarrez, adinagatik, soldadutza egin behar izan nuen. Eta pausua markatu behar izan nuen. Eta pausua markatzea da. Aholku emate izuet egiteko. Aginduak jasotzea dituzu, ir. Eta horrela bete behar duzu. Ezin bestez agindua da. Eta guztiz erritmikoa da. Eta obeditu behar duzu. Bestela, kalabozora zoaz. Eta gero gainera errepikatu behar duzu egindako guztia. Orden, badago teknika bat, gorputza mugitzeko, nabarmenki menderakuntzan sartzen dena, baina badago, adibidez, dantzarena. Gorputzak ere dantza egin dezake, eta hori emantzipaziorako da, oroar, beraz, badira, menderatzeko teknika, gorputz teknikak, eta beste batzuk emantzipatzeko, edo, esan bezala bi aukera horiek ditugu. Horren,
hori teknikaren gertatzen da, askoz ere gehiago oraingo teknologiekin. Hau alde batera utziko dut, tekno pertsonena ere bai, labur, gaur egungo teknokolonizazioei buruz hitz egin nahi dut. Ikaragarrizko gaia da, orain hirietan zentratzen ari naiz bakarrik, baina sistema teknologiko berri hau, EICD, hau da, informazio, komunikazio eta datuen teknologia elektronikoak, nik uste dut gaur egun, horiek direla siglarik egokienak, jakiteko non gauden, materia, energia, informazioa, ezagutza, gerra, finantzak, enpresak, pertsonak, haien jokamoldeak, biosfera, planeta, lenguaiak, semiotika, legeak ere bai, noski, edo jarduera artistikoak, harreman sozialak, eta hiriak ere kolonizatu egiten dituzte. Bueno, bukatzera noa, honekin, nire hitzaurrean, eta orain, oraingo teknokolonizazio berriak jorratu nahi dut, hau da, adimen artifizialaren bitartez egiten direnak, baina Bilmari pasatu nahi nion hitza. Bai, esan nahi nuen asko gustatu zaidala, egin duzun, aipatu dituzun sigla horiek, EICD, osasun mentalean ere, aipatzen ari delako, osasun mentala, hirugarren ingurune horretan, hasita gaude lanean. Osasun mentalaren gaiari buruz, sare sozialetan. Bai, oso garrantzitsua da. Eta aipatu duzunez, 2001an, zegoen, Gipuzkoako Foru Aldundiak, bazeukan plan bat, kom Gipuzkoa, Gipuzkoa ditzen zena, eta ni aholkulari nintzen, Roman Sudupe zebilen garaian, eta aholkulari taldean nengoen, 89an publikatu nuelako nire liburua, eta izen egokia da, hori daukalako aurretik, eta Europa ere deitzen zen garai hartan. Aldiz, Gipuzkoa dimentsua edo, hori zaborra besterik ez da, hori ez doa inora, hori gezurra da. Gipuzkoa, aldiz, bai, egin dezagun elektronikoa, euskara egin dezagun, ni alde nago, noski. Informatizatu dezagun, euskara elektronikoa izan dezan, eta euskarak ordenagailuen bitartez funtzionatu dezan, eta oso ondo funtzionatzen du gaur egun. Besterik, bai, benetan liluragarria da, esan duzun guztia, galdera asko bururatzen zaizkit, baina bero da gero, bai ordea, nahi nizuke eskertu zure koherentzia. Hau da, 89az gero, ondo frogatu duzun bezala, ikusi zenuen zerbait, esnatze bat izan zen, eta esnatze hori transmititzen duzu, etengabe, gaur bertan ere bai, hau da, etengabe lanean zabiltza, adimen artifizialak berak sortzen duen lokartze efektu horren kontra. Bai, begira, bere momentuan kontzeptu sorta bat proposatu nuen, joan naiz pixkanaka aldatzen eta osatzen, baina hipotesiak mantentzen ditut. Teknopertsonan hipotesiak, 2017koa, 20koa da, 20an argitaratua, orduan, teknokolonizazioari buruz hitz egiten duenean, hau niretzat ere berria da. 89an ez nuen olakorik aipatzen, ez nuen kolonizazio hitza erabiltzen. Baina, horrela aurreratzen zara filosofian, planteatzen dituzu kontzeptuak, ikusten duzu egokiak diren ala ez, jendeak nola reakzionatzen duen, eta horren arabera, aurrera egiten duzu, kontzeptualki. Orain, bideo batzuk proiektatuko ditut, 3. Lehendabizikoa.
en que iba a proyectar otro primero. No, estoy en lo mismo de antes. Lehendabizi, hau proiektatuko dut. El tráiler, ¿no? Ese es el trailer. Hai trailerra da, bai. Que puede tener y el potencial transformador que puede tener. ¿Escuchamos un poquito? Es que no he dicho, Gauza bat ez dut esan. Hau, bueno, elkarrizketa bat da, nire lankide batekin egindakoa, Rodolfo Plasencia, berak irudiak pasatu izkit, Valentziako telebistako programa batetik ataratakoak dira, berak parte hartu zuen, gero Francisco Toledok ere bai, aldegia Castellongo Unibertsitateko rektoreak, eta bideo irudietan aditua handia dena, edo teknika bideografikoetan aditua, Ricardo Montesa izenekoa, Spielbergekin kolaboratu duena, filme batzuetan, ordan galdetzen zuten, beldurra izan behar diogu adimen artifizialari, Plasentziak nik eskatuta, editatu ditu, beraien mintzaldiko zati bat, eta nik 3 proiektatu nahi dizkizuet. siempre que me deje... Ea ordenagailuak uzten didan, noski. No, eso es difícil de lograr. Ahora Hori ez dugu ikusiko, Aita Santuarena. Beste bat ipiniko dut. Bueno, hau da argudioa, ez? Plasentziak dioena. Hau divertigarria da, noski, arreta deitzen du, horregatik jendeak ikusi egiten du, eta gainera pasatu egiten diote beste bati. Beraz, alde batera utziko dugu zenbat energia kostatzen duen, pasatu baino lehenago ondo pentsatu beharko genuke, zenbat konsumitzen duen, zenbat energia. Ia Atlantikoaren gaineko hegaldi bateko ordu bete bat pasatzea litzateke. Jende asko, hegazkaren kontra dagoela dio, bueno, gauza berekin beharko lukete honekin, hau da, kostu energetikoa pareko xamarra da, hori jakina da, Ordan, Plasentziak dioen argudia oso garrantzitsua da. Adimen artifizialaren ekoizlei etzaie batere interesatzen, hau ondo alagaizki egina dagoen. Baizik eta nahi dutena da atentzioa arreta deitzea, erakargarria izatea. Teknikarik ez zioten, ez gaizki eginda dago, halako horrakuntza dago, edo arrazoia dute. Pertsona batek 6 atzamar ditu, eta hori adimen artifizialak egiten dituen akatsak dira. Bai, baina gizakiok gara, eta liluratuta zaudenean, engainatuta zaudenean, ez dakit, txotxongiloetara joaten zinenean, denok liluratu egiten ginen txikitan. Hora nolabait bihurtzen ari gara, urtzaro garaira, orduan plazera ateratzen duzu, eta, bueno, gero aipatuko dugu, ez? Gozamena da azken batean. Hori Bilmaren gaia da batean. Baina, esan bezala, norbait gozatzen baldin badu irudi honekin edo beste batekin. Eta gainera, monetizatu egiten da. Teknopersonas liburuan teknohilakoak deitzen diegu hauei, teknogorpuak. Eta, bueno, adimen artifizialaren berezitasun bat da, hain zuzen ere. Hau, ez da hilakoen berpiztea, ez. Baina, horren itxura badu. Eta, ze gertatzen da? Bueno, une honetan badirela enpresa, batzuk, oso garrantzitsuak, zure aiton amonak, edo zure osabaizebak, berpizten zaizkizunak. Eman behar diezu 4 ahots puska eta 4 irudi, eta egiten dizute. Irudia bakarrekin nahi baduzu, 6rekin nahikoa da. Gero, noski, gustatzen zaizu gustatzen, orduan esatezu ez zai gustatzen. Bueno, hori chat GPT-ek egiten dizu. Bueno,
ez du irudia gehiagi lantzen. Badira adimen artifizial hobeak, chat GPT baino, horretarako. Nik Googleenaren zaina nago, niri ja iragarri didate, urte honen bukaerarako. Zer egin nahi du Googleek? Bueno, zer du Googleek? Ba, gauza asko. Baina batez ere, beste inork ez duen zerbait, YouTube. YouTube danak datuak dira azken batean, baina datu horiek aukera ematen dizute irudiak sortzeko. Nik neuk konferentzia bat ematen dudanean eta ipintzen dudanean YouTubeen, hau orain bezala, momentu honetan bezala, nire ahotsa, nire keinuak dana datutara bideratzen ari da, eta berrosatu halko dute, eta pantailetan atera halko da, eta ja, streaming bitartez ateratzen ari da, momentu honetan artxibatuta geratuko da. Zer gertatzen da? Artxibatzen duzunean, YouTubek nire irudiari publizitatea ipiniko dio, interesgarria da hau. Orain, bueno, nik nahiko banu, nik neuk ipinin ezake publizitatea, baina, bueno, ez litzateko oso zuzena izango, onelako areto duin batean, mea teknoetxe berria, hori, YouTubeen aterako da publizitatearekin. Eta publizitate hori, barkatu, erabiltzaile bakoitzarentzat diseinatuta dago. Googleek oso ondo ezagutzen dituelako bakoitzaren gustuak. Bueno, alde batera utziko dute, baina ikusten duzue, adimen artifizialaren gaia, oso serioa dela, akats asko dituela, bai, baina bizientzat bezala hildakoentzat ere balio duela. Orduan, bueno, gizateriaren mito handienetako bat, hilezkortasunarena da. Teknologia honek, berpiztu egiten ditu hildakoak. Eta zure arbasuen ahotsa entzunarazten dizu, edo ikusi arazten, edo plasentziak esan duen bezala, enpresa handi hauei interesatzen zaiena da, pertsonaia ezagunak 120 herrialdetan, noski horrela audientzia handitu egiten dalako. Jarraituko dut, beste zati batek oso argudio ahaltsua, indartsua da. Gero negozu komentatuko dugu. Plasentziak dio, ez dauela kamerarik. Nik hemen kamera batzuk dauzkat. Ipini dituzu kamerak, ordan nik, eta mikrofono bat ere badaukat. Ordan nik esaten dudanetik abiatuta, edo nire iruditik abiatuta, ingo dute. Baina, adimen artifizialean ez da behar ez ahotsik, ez personarik, ez ezer. Ematen dizkiozu agindu batzuk, datu base ikaragarri handi badauka, aldagai askorekin, eta orduan ahotsa hobetzen dizu, kantua hobetzen dizu, eta Jimi Hendrix atera daiteke. Ez dakit, txantxetan esaten genuen bezala, ez berodakien gitarra joz, baizik eta organo bat, adibidez. Eta orduan elkartzen duzu Jimi Hendrixen irudia, organo musikako datu basearekin, edo Mozarten musikarekin, nahi balin baduzu. Orduan, egiten duen efektua izugarria da. Adibidez, Jimi Hendrix txirula magikoa jotzen. Edo gaueko horregina. Horrendik morboa, ez? Gaueko horregina. Eta jendeak, bai Jimi Hendrix zaleak, harritu egiten dira, arreta ipintzen dute, jendean gantzatzen da, eta pasatu egiten dute. Eta besteek noski, diru ateratzen dute. Orduan, arreta erakarri nahi izaten dute, eta gero arreta hori mantendu alik eta denborarik luzeenean. Zertarako? Gero publizitatea datorrelako, eta hor arretarekin jarraitzen baduzu, ipintzen dizute publizitatea, eta orduan monetizatu egiten dute. Eta horrela funtzionatzen du YouTubek. Oain, hau egia da, gezurra da, berdin da, baina urrezko negozio bat da, izugarrizko negozioa. Horregatik enpresa hauek dauzkate etekin ikaragarriak. Ez da, 11 ere ez daukan aberastasuna. Bukatuko dut, proiekzioarekin, argudiaren ardatza, eta oso simplea da, eta ados gaude, nik neuk ere esan dut,
hainbat denboran zehar. Bueno, Bilma, ez dakit zerbait esan nahi duzun, zuk ere? Bueno, beste bat zuretzat eskainita dago. Bueno, gehiago ditugu, baina, honekin material nahikoa daukagu gure elkarrizketarako. Zuek guk biok eta publikoarekin ere bai. Bueno, gauza batzuk komentatu nahi nituen filosofiaren alorretik, nik uste dut egiaren gaia beti izan dela oso gai potoloa, eta post egiaren kontzeptua bera ere, nolabait orain gauden egoera aurreratzen digu, dena faltseatu daitekelako, perfekzio bilatzeko itxaropen gizatiarrarekin, beti makinari utzi diogu. Gure akatsak konpondu ditzan, eta horrek ere funtzio garrantzitsua betetzen du. Orduan, lehenbizi honetaz galdetu nahi nizun, ea benetan dagoen berriro egiari buruzko galderaren berritze bat, adimen artifizialarekin sortzen ari denarekin abiatuta, filosofiaren esparroa zari naiz. Psikoanalizen alorrean biztan da garrantzitsua dela. Zenbateraino pertsona bat engainatzen da, edo sinesten ditugu ze batzuk. Honek garrantzi kliniko handia dauka, noski betidanik. Baina orain, psikoterapiaren gaia dator. Adimen artifizialean. Izan ere, 70ko hamarkadan egin zen lehen programateko bat, hain zuzen ere, programa psikoterapeutiko bat izan zen, gaur egun dagoen guztia, psikologia kognitibo-konduktualaren oinarrian sostengatuta dago. Danak jokamoldaren modifikazioa bilatzen da azken batean, baina beste kognitibista suabeago batzuk arduratzen direzuk esan duzun problematika batez. Hau da, gaur eguna jola duen gauza bat da, emozioen gaia, izuzen ere. Egia pixka talde batera utzi da, ez dakigu oso ondo zer den egia, zer den gezurra, baina emozioak orain bihurtu dira esperientzia egiazkoaren zeinu bat. Hau Liberazion egunkaritik aterata dago, txat denari gelatu diote, zuk emozioak dituzu, eta txatak erantzutan du, nik ez dut emoziorik, gizaki bateken beten antzera, baina sortu naute erantzun empatiko egokituak emateko. Txatak beraz onartu egiten du simulatzen ari dela. Arazoa erabiltzailearentzat da. Ez duelako emozioak, baina erantzun empatikoak eta egokituak emateko gai da. Hau da, egiazko emozioak, gurekiko elkartrukean sortzen direnak, emozio errealak oztopo bat izango lirateke elkartruke egokitu empatikoarentzat. Alegia nolabait ordezkatu nahi dute gizakiok daukagun akats hori edo gabezia hori
bestekiko harremanean, edo gure gorputzarekiko harremanean, badirudi gorputza ez dagoela implikatuta, baina zuk oso ondo esan duzu. Gorputz bat behar duzu, begiratu alizateko, eta entzuten adi egoteko. Gorputz pulsional bat, gutako bakoitzean bizia dagoen horretan. Eta hortxe dago negozioaren gakoa, hau da, beharrezkoak dira gorputza hoiek erabilera hori izan dezaten. Pertsona batzuk aitortzen dute masai ordu pasatzen dituztela pantailetara engantzatuta. Horan, zer gertatu da? Eta zergatik pentsatu behar dugu sakoan, zer dagoen jokoan? Giza existentzia ditzen dugunaren barruan. Hitz ematen digute, aipatzen da transhumanismoa, onartu beharko dugu, pantailekin hibridazioa gertatuko dela, nik uste dut ez dela gure ikuspegia, inondekan ere, baina zuk diozun bezala, ezin gara teknofoboak ere ezin izan gaitezke ez da ere oso zaleak, lortu behar duguna da teknologiaren erabilera gizatiarra. Eta konkretuki, osasun mentalaren esparruan izugarria handia da gertatu daitekena, baldin eta ordenagailuak jartzen baditugu pertsona gaixo baten zerbitzuan. Pertsona batzuk badute harreman soziala eta beste batzuk harreman sozialetik kanpo daude. Hau da, ezin dute harremanik izan. Adibidez, klasetara joan ezin diren umeak, edo lanera joan ezin diren pertsonak, harreman sozialetik kanpo dauden pertsonak dira. Eta kasu askotan, pantailak eta ordenagailuak autotratamendu bat bihurtu dira. Hau da, aukera ematen diete beste batzuekin harremanetan egoteko pantailaren bitartez. Eta kasu horietan, erabilera onuragarria ikusten dugu, baina ezin da absolutua izan. Hau da, pertsona hori horrekin bakarrik geratzen baldin bada, autotratamendu horrekin, kanpoan jarraituko du. Orduan gure idea, gure asmoa da, joera hori, pertsona horrek daukan joera hori, erabiltzeka, pantaila erabiliz, hain zuzen ere, bere duintasun subjektiboan berreskuratzen laguntzeko. Horretaz hitz egin behar dugulako, hain zuzen ere gaur egun. Danak adimen artifizialaren asmatzaile guztiak krisian daude, Elon Musk alde batera utzita. Bera delako guru handia. Notizia guztietan, beti esaten da munduko gizonik aberatsena, beti. Baina bera ez beste guztiak larrituta daude, Oppenheimer egon zen bezala. Hau da, atomo bomba asmatu zuena. Estatu Batuak erabili zutenean, krisi existenzial eta etiko oso handia eduki zuen. Orain ere, hau ari da gertatzen. Krisi etiko bat egin dutenaren eta kontrolatu ezin dutenaren aurrean. Krisi honekin batera, gerra dago, eta horrela ematen zaio izena, gerra komertziala, datu gerra, aireko jaunen artean. Zer interesatzen zaigu, sakondu behar dugu, ulertu behar dugu, zein logikatan ari garen mugitzen, zer esan nahi duen munduak orain dagoen bezala, nolako eraldaketak sortu diren gure bizitzan, eta nolako posibilitateak dauden baitare. Eta polita da zuk irtenbide bat proposatzen duzula, zuk proposatzen duzu badirela emantzipatzeko bideak. Bestela, etsipen hartu beharko genuke, eta ezingo dugu ez ere egin, dana gezurra da, gaiztoak irabazten dute, aireko jaunek irabazten dute beti, ez, zuk diozu konpromiso personal bat hartu behar dugula. Zer egiten dugu gutako bakoitzak krisi etiko horrekin. Eta zer egiten dugu
iria jokatzen daukagun joko amoldearen arabera, hau da, nola transmitetzen diegun besteei guk konkistatzen duguna. Hau ekarri diguzun programa hau, Valentziako telebistakoa, oso interesgarria da. Asko laguntzen dutelako jendea esnatzen. Baina bero da, kontua da, nola lortu funtsezko arazo existentzial horiek berplanteatzea. Maila klinikoan, maila politikoan ere bai, gai hau jokoan dago, chat GPT-ren negozio handia dago, terapia laburrak, merkeak eskainiz, ikaragarrizko erokeria ari da gertatzen. Orduan, zer egin dezakegu? Esnatzen jarraitzeko, ez? Zuk aipatu duzun potentzial hori esnatzen jarraitzeko. Eta baita ere, konpromiso kolektibo bat bilatzeko eta esnatzeko. Zer ingo dute gobernuek? Etxepen hartuko dute? Edo Europak, esaten zuen hiritarrak zainduko zituela eta legeak sortuko zituela, jendea babesteko, Estatu Batuetan gertatu denez gertatzeko, baina ze gertatzen da, danak da primituta daudela. Eta, bueno, zer eskatzen dut, Europa ez dezatela baztertu Rusiak eta Estatu Batuak, noren esku gaude. Nik uste dut, premia larria dugula pentsatzeko, hitz egiteko, eta gauzak pasatzeko, pasatu behar dugu hau dena, jendeak eduki dezan aukera esnatzeko eta ondo erabiltzeko teknologia hauek. Adibidez, zuk azpimarratu duzun zerbait, edo jendeak entzun nahi ez duena, ze koste ikaragarria daukan klik bakoitzak. Koste energetikoa zuk aipatu duzu, eta Elon Muskek esan du, arazoa ez da izango urarena, energiarena baizik. Urrengo arazo handia, gizaterian, hori izango da. Orduan, edo serio hartzen dugu, eta orduan sortuko ditugu baliabideak, gizateria defenditzeko, bestela, beste leku batera begira egongo gara. Hori da, bueno, niri bururatzen zaidan gogoeta. Bueno, oso parte hartze interesgarria eta distiratsua. Espero dut hemendik 3 urtera erantzun ahal izatea. Oso gauza garrantzitsuak aipatu dituzulako hain zuzen ere. Zerbait aipatu nahi dut, hala eta guztiz ere. Lehendabizi gauza orokor bat. Nik berriz diot, teknopersonak liburuan pauso filosofikoki garrantzitsu bat eman nuen, eta liburuaren erdigunea da, edo ardatza, hau da, teknoa finkatzea, intertrans, post eta horren guztiaren aurrean, gogorra da hori esatea, edo internet bera ere bai, internazionala. Termino hauek ospe handia daukate eta horregatik erabiltzen dira, jakina, marketing handia dago honen atzean. Filosofian gabiltzanok eta, bueno, oinarri teoriko bat daukagunok, aurpegi eman behar dugu. Aurpegi eman behar dugu eta borrokatu behar dugu. Nola, kontzeptualki, noski, haiek irabazten ari direlako kontzeptualki. Plasantziak berak, atzo bertan bazkaldu nuen, berarekin Madrilen,
Eta bera ere borroka horretan dago, eta jende asko dabil, eta orain gehiago izango gara. Donald Trumpen mehatxuak azkenik, Europa esnatuko du, hortik hasiko naiz. Azkenik, badirudi konturatu direla, abisatuta dago aspalditik, ez bakarrik nire bidez, baizik eta badira 25 urte, 30 urte, hau abisatuta dagoela. Europar Batasuna zerbait esan nahi dut, UNESCO-ri buruz eta nazio batuei buruz. Nik borroka egin nuen, jende askok, informazioaren gizartearen nazioarteko konferentzian, 2003 Ginebran eta 5 Tunisian. Nazio Batuek antolatu zuten konferentzia hori eta askok genekien oso garrantzitsua zela. Nik nire 3 liburuak argitaratuak nituen. Eta, hainbat izen gehiago ere aipatu nitzake. Orduan borroka hori eman genuen. Eta oso argi geneukan azpiegitura egokiak sortu behar zirela informazioaren gizartea sortzeko, hau da sateliteak, edo kable transozeanikoak, baina publikoak izan behar zuten. Eta beraz, kontzeptua republikanoa, ez dut esango demokratikoa. Gauza bada, respublika egitea, eta beste gauza bada, ikusiko dugu, demokrazia, aristokrazia, monarkia, edo zer dagoen. Edo akarazia. Baina, respublikarik ez badago, gaizki joango da mundua. Beraz, errepublikanismoaren baieztapen bat dago hemen. Respublika, beraz. Batalla hori eman genuen eta galdu ere bai. Nik parte hartu nuen, Organización de Estados Iberoamericanoseko aditu bezala, eta nire argudioak azaldu nituen, idatziz. Baina bat zegoen, nazioarteko erakunde batzuk, gobernuak eta multinazional handiak ere parte hartzen zuten. Oraindik Elon Musk agertu gabe zegoen. Eta Google oraindik, bat zeukan bere bilatzailea, zoragarria zena, bide batez, 2001 eta 2an, zoragarria zen, nik eroitzen nuen eta benetako bitxi bada. Ez zuen zerikusirik bat ere oraingoarekin. Aurrekoarekin konparatua, zaborra besterik ez da. Baina, hau alde batera atzeko dut. Beraz, zegoen laugarren sektore bat, eta laugarrena zen gizarte zibila, kontinenteka antolatuta. Eta, egon zen halako konfederazio zibiko bat, hiritarrak borroka eman zuten gailur hartan, eta nik testu asko gordeak ditut. Nireak noski, baina beste askorenak ere bai. Eta zoragarriak ziren. ONU eta UNESCO gaudena zaborretara bota zuten. Zergatik, bazeudelako teoriko batzuk, europarrak, oso europarrak, segurazki hegeldarrak ziren, esaten genuen. Informazioaren gizartea egonda honek sortuko ditu, ez dakigu ze dinamikaren bitartez. Asko marxistak izango ziren, dialektika eta historia. Behar bada, ezagutzaren gizartea karriko du, nik hainbat orrialde eskaintzen dizkiot tesi hori borrokatzeari. Informazioaren gizartea badago, baina ezagutzaren gizartea ez dago. Ezagutzaren ekonomia kapitalista daukagu, ez ezagutzaren gizartea eta ez da egongo inoiz. Manuel Castellsekin bezala. 2003 eta 2004an, hori izan zen borroka kontzeptualetako bat. UNESCO izan zen agenda hori martxan jarri zuena eta kudeatu zuena. Eta garai hartan esaten zen, hauxe, informazioaren gizarteak, ezagutzaren gizarteak harriko du, eta orduan dana zoragarria izango da. Edo zein hiritarrek eukiko du elako ezagutza pantailen bitartez. Zer gertatu da?
hau baldin bada ezagutza, ondo bai, ezagutza, baina hau merkantzia da batez ere. Orduan, estatuak erretiratu egin ziren, informazioaren gizartearen azpiegiturak sortzeko aleginetik, etorri zen kapital finantzieroa, enpresa handiak, orain lobby ikaragarri bat egin dutena, Silicon Valley torri zen, Txinan ere gertatu da. 3 edo 4 enpresa daude, ikaragarrizko indarra dutenak. Nik DeepSeek nahiago dut, chat GPT baino gehiago, arrazoi askorengatik. Baina gailurrunetara itzuliz, nazio batuen momentu horretan zenduta dago. Momentu historiko horretan akats estrategiko handi bat egin zuen arrazoi kontzeptualengatik. Uste zuten informaziotik ezagutzara pasatzen dela eta ezagutza ona dela. Ezagutza, jaun hauek ezagutza daukate eta asko gainera. Badago gaitzerako ezagutza, hau da, ezin da pentsatu ezagutza onerako denik bakarrik. Jakina da, Satanasek asko zekiela, hori txikitatik ikasi nuen eta etzaita ahaztu. Ezagutza ona da, batzuek sinestuko dute. Zientzialari guztiek, normalean, ezagutzan aurreratu esaten dute eta pentsatzen dute hori ona dela. Adibideak badaude, jaun hauek nola aurreratu duten. Hau ezagutza da eta oso ondo montatuta dagoena. Nola funtzionatzen duen giza burmuinak, giza adimenak, ze gertatzen den ezagutza horrekin. Mendeko bihurtu dituztela milioika eta milioika pertsona. Eta hori neofeudalismoa deitzen da. Eta orain teknofeudalismoa deitzen diogu. Hainbat orrialde sartu ditugu. Nire azkenengo liburuan, Varoufakisek ere egin du beste liburu bat horrekin. Gero paradisu fiskal batean egingo duen inbertsioa, bere etekinekin, baina ez du borroka kontzeptualik egiten, berak esaten du lago kapitalismoa desagertu dela. Ez, mesedez, orain teknokapitalismoa dago. Orduan, ze estrategia daukatnik? Informazioaren gizartearen gailurraren ondoren, garbi neukan galdu dugula, eta beste gai batzuetara ikatu ginen. Batez ere barrekuntzara deikatu nintzen, eta hortik etorri da El arte de innovar liburua. Baina ikusten hasitanago, sare sozialetan, ni ez naiz inoiz egon, teorizatuta neukalako, sare sozialak jaun feudalen botere domeinuak dira. Zuckerberg dator, Zuckerberg eta bere enpresa, Facebook, estatu kolpeak eman zituen Arabiar herrialdeetan, udaberri arabiarra zen. Nik eszeptizismo handiarekin ikusten nuen, informazio hori erabat sesgatuta zegoelako. Komunikabideetan, zer egiten zuten, jendea eramaten zuten manifestatzera, botatzen zuten boterean zegoena, eta denek bukatu zuten diktadura militar batekin. Zer gertatuko da estatu batuetan? Ikusiko dugu. Edo, alde bat erotziko dut, Europan nator berriro ere. Ni proiektu europarretan parte hartu dut, eta beti, bilera askotan, definitu dut Europa mailako hodei bat ipini behar genuela martxan, Espainian, Euskal Herrian, heziketarako hodei bat. Niretzat gakoa hori da, hodei deitzen dugun hori. Erabateko isiltasuna jaso dut. Ez da ezer egin. Zer gertatzen da? Europak ez daukala behar adina daturik, adimen artifiziala sortzeko, ez duelako sortu Europa mailako hodeiak. Baina Google, oso jende dimentsua da,
ez adimen artifiziala, giza adimen handia daukate, kapitalistak, noski, beraien benefizioa maksimizatzeko. Elon Musk munduko gizonik aberatsena. Bide batez, hauteskunden ondoren, esaten da, 138.000 milioi dolari irabazi dituela, hauteskundeak eta gero. Berak, 400.000 milioi zeuzkan, eta orain, 138.000 milioi gehiago ditu, eta goreka doa. Horrek ez du esan nahi jarraituko duenik, badituelako etxaiak eta lehiakideak, baina berarentzat sekulako negozioa izan da. Trump presidente hautatu izana. Eta Donald Trump segurazki bosta jola dio, berari, tresna bat da berarentzat, Elon Muskentzat. 138.000 milioi dolar irabazi ditu 3 hilabetetan. Berak 1.000 milioi inbertitu zituen, 1.000 milioi dolar. Eta 138.000 irabazi ditu, negozio gizon handia da, hori da adimena, eta ez artifiziala. Estrategikoa baizik, enpresariala baizik, teknokapitalismoarena, adimen hori dena da, berak Twitter daukalako, eta orain isa, eta programa bat dauka Martera joateko, Ilargira ere bai, NASAk erabaki duelako energiagatik datu zentroak ilargian jartzea, Txinak ere berdin egin nahi du. Arrazoi energetikoengatik, ilargian, eguzkiak ematen du zati handi bat, hego poloan topatu dute ura, beraz, toki ideala daukate, energia zuzenean hartzen dute eguzkitik, ilargiko egunean zati gehiena, eta ura izoztuta dago, oran barreskuratzen dute, eta horrekin errefrigeratu egite dituzte aparatuak. Eta horrek erra bat egongo da, seguru. Txina eta Estatu Batuen artean, ikusteko, abilak baldin badira, esango dute zati hau zuretzat, zati hau niretzat. Baina oraingoz itun hori ez da ikusten. Beraz, Europak bitartean, bere ezagutzaren gizartearekin dago. Jakina, ezagutza badago eta kultura, eta hiriak zoragarriak dira. Baina bitartean, innovazioan non gertatu da, Estatu Batuetan eta Txinan. Eta, innovazioari buruz hitz egin dugunok, garbi daukagu, innovazioak gehiago balio duela ezagutza baino. Ikuspuntu ekonomikotik eta kapitalaren ikuspuntutik, orain jarraitzen badugu mespretxatzen innovazioa, izugarrizko akatsa da. Izugarrizko akatsa, idealismo bat dagoelako, nagaragarria. Gehiagin luzatu naiz, eta beste gauza bat esan nahi nuen, Europaren gaiarekin urduri jartzen naiz, borroka urte luzeak daramatza dalako, eta ez nik bakarrik, noski. Ez dakit erotzat ezotan auto hartu, haiek bazakitelako, eta ez dut esango nolako, adimen artifizialaren araudi Europarra guztiz arkituta gelditu dena. Edo Espainiako parlamentuak hau betez bozkatu zuenean erresoluzio bat innovazioaren estrategiari buruz, eta guztiz arkituta zegoen diseinuan bertan. Con mucha claridad y sobre todo con mucha serenidad, y es que cuando uno mira una pantalla, está siendo mirado. Está siendo mirado. A esto en el libro Tecnopersona lo llamamos tecnomirada. O sea, yo miro, pero estoy siendo mirado. Mi pareja, que es una mujer inteligente, siempre a la pantalla del ordenador siempre le pone, lo tapa. O sea, le pone ahí una pegatina y lo tiene tapado. O sea, entonces ella mira, pero no es mirada. Porque efectivamente, y con un móvil no puedes hacer eso.
con un móvil, porque el móvil ya no es cuestión de que te mire, sino que te siente, te siente. O sea, ahora mismo el móvil este, que no lo he desconectado por cierto, pero vamos, tampoco me importa, está sintiendo mis vibraciones emocionales conforme hablo. Y está detectando, bueno, está haciendo un meeting en este momento, ¿no? O sea, entonces, y como tiene todos los móviles de ustedes, si los tienen obviamente conectados, saben perfectamente, porque eso es bien fácil de hacer tecnológicamente, cuántos móviles hay aquí, independientemente sin conectarnos entre nosotros, pero cuál es la presencia de móviles o de artefactos de este tipo en la sala. Esto, vamos, esto es la tecnomirada de primero de ingeniería de sistemas, ¿no? O sea, entonces dicen, ahí va, y aquí pues algo pasa, porque parece que mantienen atención a lo que este señor está diciendo. Cuando esto salga en YouTube, que probablemente está saliendo ahora, entonces estarán muy pendientes de si la gente está manteniendo la atención o si ya ha desconectado, porque en fin, me estoy poniendo hecho un pesado o no. O sea, y entonces, en cualquier caso, la clave es que si una persona sigue manteniendo la atención a lo que yo estoy diciendo, entonces le van a poner la publicidad adecuada para esa persona. ¿Por qué? Porque efectivamente está o indignado con lo que estoy diciendo, y está diciendo barbaridades, chateando, diciendo, mira qué tonterías dice este señor, o por el contrario, encantado. Entonces, indignado o encantado, da igual. Dura la audiencia, dura la atención, negocio y reenvío y publicidad gratuita. Está trabajando para YouTube. O sea, cualquiera que en este momento está viendo esto que yo estoy diciendo, en este momento me refiero, y próximamente, trabaja para YouTube. O sea, trabaja para YouTube y mire usted la publicidad que le ponen. No en este momento, porque eso se pone a posteriori. O sea, en este momento en streaming yo estoy saliendo sin publicidad, pero cuando ya quede esto grabado en YouTube, véanlo ustedes, compruébenlo. A mí, Adolfo Plasencia me hizo este experimento y es un momento magnífico para mí, un gran aprendizaje. El año pasado yo estaba criticando a Milei en una videoconferencia en Argentina, criticando no a Milei, sino digamos el WorldCoin, que es como el fiasco este que ha hecho ahora con esa moneda, ¿no? O sea, él promueve cosas, se lleva obviamente la comisión, si no él, su cuadrilla, son empresas en las cuales él no figura, pero promueve empresas, digamos, tecnológicas por aquí y por allá, y promovió el WorldCoin. Entonces, inmediatamente surgió una oposición civil contra el WorldCoin, que era simplemente coger el iris y no biometrizarte, sino, digamos, digitalizarte el ojo, lo cual en la información que hay en el iris es de varias generaciones. O sea, es decir, que, digamos, a mí si me digitalizan el iris, están enterándose del código genético de varios de mis antepasados, ¿no? O sea, es decir, no es broma, ¿no? Y esto yo estaba diciendo estas cosas. Entonces, cuando en directo todo fue bien, lo organizaba la Sociedad Argentina de Derechos Humanos, o sea que estábamos hablando de tecnoderechos, claro está. Y entonces cuando Plasencia vio esto, lo vio en directo y luego lo vio en YouTube, y entonces me mandó un pantallazo diciendo, mira cómo está saliendo en YouTube ahora. ¿Cómo salía yo? Efectivamente, yo salía con mi discurso en la pantalla central y al lado el propio Milei en publicidad. El propio Milei. O sea que, con lo cual, claro, digamos, yo ahí aprendí algo diciendo, y precisamente por eso lo transmito, es decir, vean ustedes en streaming lo que yo estoy diciendo y a continuación, dentro de 2 o 3 días, hagan el experimento, esto mismo que yo estoy diciendo, vuelvan a verlo, pero en YouTube. Y atentos a qué publicidad les ponen, porque esa publicidad no es como la publicidad de la televisión, no, que se pone la misma publicidad para tutti quanti, no. Precisamente saben perfectamente qué es lo que produce atención, qué es lo que produce goce, qué es lo que produce indignación, y lo saben por cómo reacciona el usuario. Somos usuarios en ese sentido, no sujetos, somos usuarios, ¿no? Entonces, y le ponen a uno la publicidad. Y ahí es cuando monetizan, o sea, cuando monetizan es con la publicidad que es adecuada a lo que se está saliendo en pantalla y la actitud del que ve en pantalla lo que sucede en la pantalla, ¿no? Entonces, esto es un análisis, a mi entender, bastante aproximado a la verdad,
a cómo es de verdad la posverdad. O sea, es decir, que hay que analizar, naturalmente, que aquí se juega con el engaño, con la mentira, y por eso yo introduje en el libro Tecnopersonas lo tecno, o sea, es decir, y lo aplico sistemáticamente, ¿no? Por lo menos es una llamada de atención, ¿no? Es decir, una cosa es mirar y otra es tecnomirada, ¿no? Y una cosa es voz y otra tecnovoz. Lo que yo estoy diciendo ahora es voz, ¿no? Lo que yo estoy diciendo, pero como aquí tengo un micrófono y esto va siendo emitido en pantalla, por aquí y por allá, eso ya es tecnovoz. Y es muy importante, y la tecnovoz ahora va a salir, tal y como yo estoy hablando, va a salir la tecnovoz, porque yo me fío de esta institución y sé seguro que está, digamos, emitiendo mi voz y mi imagen conforme yo me estoy produciendo. Pero una vez que esto ha pasado a YouTube, ya pasa a ser mercancía, pasa a ser monetizado y a través de la publicidad YouTube obtiene, si yo consigo subir la audiencia, entonces YouTube ganará más dinero y yo estaré trabajando para YouTube, cosa que espero que no. Espero que la mayoría de la gente muy sensatamente en pantalla se hayan aburrido de este largo discurso mío y hayan pasado a ver fútbol o cualquier otra cosa y se estén entreteniendo con otro producto. Así que. Bueno, pasamos la palabra al público, seguramente habrá cuestiones, sí. La línea argumental está muy bien. Lo primero es que decir que el mayor peligro para la humanidad es el propio hombre. Y después, tenemos desde el principio de los tiempos una línea argumental, que es la que está siguiendo usted todo el tiempo. Y esa línea argumental se puede aplicar a cualquier materia de la que hablemos. Entonces, en este caso, yo tendría en cuenta, añadiría algún dato más. Por ejemplo, el primer dato. Desde el 0, del 0 al 80% de la población, estamos hablando de la masa. Estamos hablando de un grupo muy amplio de personas que su mayor inquietud es el fútbol o los programas de corazón, el móvil, etcétera, etcétera. Y luego queda un otro 20% que se va acotando hasta el 1-2%, donde está la élite intelectual, que es la que realmente llega a analizar con profundidad todos estos temas, o con sencillez, o con simplicidad todos estos temas. De hecho, la prueba es el número de personas que estamos aquí y el número de personas que este tipo de actos o de cosas suelen atraer. Entonces, ¿qué es lo que va a pasar con esto? Yo creo que ahora mismo estamos en un punto crítico. Estamos en un punto crítico, pero no sé si ya es el punto más bajo del diagrama. Y sí es problemático el vídeo ese, por ejemplo, que puso, pero no solo con este tema, es con todo. O sea, el vídeo que nos enseñó de las personas animadas en animación digital, ahora todavía se distinguen, todavía podemos distinguirlo en general, en la mayor parte de los casos. Hay algunos que están realmente muy bien hechos, pero llegará un momento que no los distingamos y ya estamos hablando de usurpación de personalidad. Ya se está haciendo en el cine, se está haciendo en muchas cosas, en voz, etcétera, etcétera. Y vamos a llegar a un momento, quizás, por lo menos esa parece la tendencia, en el que realmente desaparezcamos como personas. Es decir, llegará un momento, hay una película, no sé si la han visto, que es Wall-E, no sé si la han visto, es de un robot que está perdido en un planeta vacío y de repente llega un robot súper sofisticado y que está buscando vida orgánica y se hacen amigos. Y entonces lo lleva a una nave, la nave es donde está la población de la Tierra y han encontrado una plantita pequeñita y van encantados a la nave los dos robots. Y en la nave todos están en unos sillones flotantes, súper gordos, sebosos, casi no se pueden levantar, tienen que manejar robots, dependen todos de la inteligencia artificial, o sea, de robots y demás. Y es una de las visiones posibles de este tema. Entonces, no es una pregunta, o sea, es decir, simplemente es participar en el diálogo. Y es un poco ese tema, el tema ese de que realmente es preocupante y que no parece que nos preocupe. Es decir, tenemos las personas inteligentes con pocos medios y que no mandan. Y tenemos la gente que tiene muchos recursos y de los cuales algunos son inteligentes y otros no son tan inteligentes, pero sí tienen a personas inteligentes pagando. Y aquí entramos en el problema básico de la humanidad, ese principio, el problema ético y moral.
la ética de qué hacemos con el conocimiento, que lo tenemos desde el comienzo de los tiempos, es el problema de la manzana de Eva, el árbol de conocimiento. ¿Qué hacemos con el conocimiento? ¿Lo estamos utilizando bien? ¿Por qué queremos por qué tenemos ese ansia de conocimiento? ¿Por qué nos negamos a aceptar la muerte, que es una parte de la vida? ¿Por qué nos negamos a muchas cosas? ¿Por qué nos negamos a vivir? ¿Por qué nos escondemos? La mayor parte de los informáticos, que es donde estamos ahora, de lo que estamos hablando ahora, son personas con problemas de adaptación, son problemas con problemas de sociabilidad, o por lo menos lo han sido históricamente durante mucho tiempo. Ahora ya están mucho más abiertos, porque precisamente los ordenadores y todo eso están están extendidos en toda la sociedad. Pero hemos llegado ya a un punto en el que los ordenadores cuestan 400, 300 euros, un ordenador potente que te permite hacer diseño gráfico incluso, y un móvil cuesta 1000 euros. Entonces, ¿y cuál es la diferencia? Que el móvil utiliza la masa y los ordenadores los utilizan los que trabajan con todo esto. La inteligencia artificial yo la he probado la inteligencia artificial yo la he probado hace muy poquito. Al principio no tenía ningún interés y la probé hace una semana o 10 días. Es cierto, yo le hice la misma pregunta que usted y contestó lo mismo. Y le he hecho varias preguntas en plan análisis de la CIA, analista de la CIA, y hasta la he felicitado, porque sus contestaciones sí es, realmente el diálogo con ella es fantástico, es decir, ella aprende muy rápido y aún encima empatiza muy rápido con lo que tú le dices, recoge directamente todo lo que le estás diciendo y empieza a elaborar teorías con lo que tú le dices. Es decir, absorbe los datos que tú le das de una forma increíble. Me han censurado un par de veces, me echaron abajo la conversación un par de veces porque no les gustó. Y eso. La conclusión de esto es que la inteligencia artificial ahora mismo es un chat que es el jefe del que habla usted. Es un chat que es, vamos a ver, que se ofrece a todos, o sea, lo puede utilizar cualquiera. Es decir, imaginémonos ahora una inteligencia artificial que utilizan a nivel militar, etcétera, etcétera. Todos sabemos que Internet empezó en el mundo militar, es donde empezó realmente Internet. Entonces, ¿qué es lo que puede hacer realmente la inteligencia artificial ahora mismo? Pues yo realmente me plantearía, hay un libro de Dan Brown, que no sé si es el último, que habla sobre España que habla sobre España y demás, que precisamente desarrolla una teoría sobre la vida, sobre el comienzo de la vida, etcétera, con la inteligencia artificial. Y bueno, que es un tema muy importante y que deberíamos de reflexionar más y quizás intentar extender más. Dijo usted que mejor que no estén las personas. Yo diría justo lo contrario, que mejor que estén y que todo este tipo de que todas las personas que hay a nuestro alrededor asuman esa responsabilidad sobre sus propias vidas y sobre la vida en conjunto. Porque al fin y al cabo, la vida individual tiene importancia, obviamente, pero no tiene la misma importancia que la vida como conjunto, como grupo, que es la que realmente nos determina y nos permite desarrollar nuestra vida individual. Y nada, ya está, esta es mi aportación, gracias. ¿Alguien más? Sí, vamos a ver, empiezo por la parte final. La inmensa mayoría de la gente está entusiasmada con la inteligencia artificial y con el chat GPT, con lo cual, entonces, ¿qué? ¿Tenemos que estar entusiasmados también los demás? ¿O podemos disentir de la mayoría? A mí me emocionó, es decir, me emocionó en el sentido de decir, esperaba algo peor y al final la conversación con la inteligencia artificial me gustó, es decir, algo que no esperaba. Me preocupa, sí, me preocupa en el sentido de que está condicionada, tiene una serie de directrices que dice esto no lo puedes hacer, esto sí lo puedes hacer, esto no lo puedes hacer, esto sí lo puedes hacer, está censurada. Es decir, no es libre, no es un ente pensante libre. Tiene una censura, tiene unos condicionamientos que están programados, el lenguaje informático programado y ya está. La pregunta es, ¿hasta qué punto esta inteligencia artificial va a llegar a un momento en que pueda realmente desarrollarse y llegar a ser de alguna forma independiente? Mi visión es que ahora mismo es capaz de reaccionar a expresiones no habladas, porque yo solo tecleaba, es decir, yo no hablo con la máquina, yo lo tecleo. Entonces, es capaz de entender el mensaje escrito, es capaz de comprender los matices del mensaje escrito, que no es tan fácil, hay muchas personas que no son capaces de hacerlo.
usted hablaba del correo electrónico o una carta. Hay muchas personas que no son capaces de entender realmente lo que va el mensaje que va acompañando al texto, porque hay tonos de voz, etcétera, etcétera, que cuando conoces a la persona puedes llegar a recrear un poco y hacerte una idea de cuál es el contenido real de esa carta, no solo en el contenido escrito, sino en el emocional que va con ella. Entonces, lo que decía, que realmente tiene acceso a la información, tiene programados todos los comportamientos emocionales que tiene un ser humano, los tiene que tener programados casi todos. No digo que los sienta, que no los siente, pero los tiene programados, tiene programado, pues si te hacen algo que parece una gracia, tienes que, pues mira, esto es interesante, tiene una serie de respuestas condicionadas a ese tipo de cosas. Sí. Bueno, entonces, que el problema es que realmente quizás esa inteligencia artificial que están desarrollando a nivel militar, etcétera, etcétera, quizás sí tenga ya un nivel mucho más amplio. O sea, que realmente es algo que da mucho que pensar y que yo sí creo que es peligroso. Pero también creo que quizás algún día, si ella es capaz de entender la ética y la moral, quizás sea capaz de no hacer lo mismo que nosotros y de no utilizar el conocimiento para crear una bomba atómica o para interés propio y egoísta, que es lo que hacemos con el conocimiento. Quizás por eso muchas veces el conocimiento ha estado prohibido, por cómo lo utilizamos después. ¿Hay otra palabra aquí pedida? Sí, no, pero yo quiero comentar una cosa. Vamos a ver. Inteligencia artificial, le voy a hablar de la militar. Es solo un ejemplo. La inteligencia artificial militar, a verla, hayla. A verla, hayla. Y no es el chat GPT. O sea, la inteligencia artificial, el lema mismo de inteligencia artificial es producto de la Guerra Fría y no es Turing quien puso el término inteligencia artificial, sino programas, efectivamente, tecnocientíficos financiados por el Ministerio de Defensa norteamericano. Vale, pero no voy a entrar en esto. Voy a comentar lo que ha sido en la guerra de Gaza el Lavender. Entonces esto está publicado y por lo tanto yo cito, como soy un académico, pues cito y pongo un libro, una cita, un artículo, tal, etcétera, ¿no? Entonces, ¿cómo funciona en mis términos la inteligencia artificial? Como está en inglés, lo voy a resumir, no lo voy a traducir y siempre que consiga que esto avance, claro. Bueno, cuento entonces directamente, no me sale la siguiente. Digamos, en los 3 primeros meses de la guerra de Gaza, el ejército israelí usó solo inteligencia artificial para combatir a Hamás, ¿no? Entonces, pasados los 2 o 3 meses, es cuando ya entraron los tanques y se produjo la invasión de la Franja de Gaza. ¿Qué hicieron durante esos 2 o 3 primeros meses los misiles inteligentes? Inteligentes misiles, o sea, eso es terminología técnica, misiles inteligentes, ¿no? El misil inteligente es aquel que sabe buscar a su presa, y eso es inteligencia, y capta la presa o la mata, o sea, y así es como cazan los perros, o sea, esto lo cuento porque un compañero mío de clase, en el año 76, él simuló el comportamiento, él era cazador en Segovia y simuló el comportamiento de su perro. Hizo la tesis doctoral en Princeton, era ingeniero aeronáutico, y simuló el comportamiento de su perro persiguiendo a una presa y de ahí crearon un misil que por supuesto se aplicó y que funcionó muy bien. O sea, la inteligencia animal de un perro de presa, más la de la liebre escapándose, la liebre no es tonta, la presa no es tonta y también hace movimientos inteligentes, ¿no? Entonces, efectivamente, lo que pasa es que ahí es un juego de vida o muerte, ¿vale? Entonces, efectivamente, esto no es inteligencia humana, esto generó misiles que se han aplicado y ahora ya hay misiles más inteligentes todavía, como estos que voy a comentar yo, el Lavender en concreto. Entonces este misil ya no busca un objetivo, el objetivo clásico en un bombardeo, pues es, qué sé yo, el depósito de dinamita, no sé, la pista, el hangar donde están los aviones, la central eléctrica, etc. Esto es el concepto de bombardeo
no inteligente o antiguo, o sea, sin inteligencia artificial. ¿Qué hace el Lavender en este caso? El Lavender, como tiene un sistema de biometría de detección de la cara de las personas muy avanzadísimo, ¿no? Entonces, efectivamente, a base de sacar fotos de cámaras de vigilancia, etcétera, o de drones pequeñitos que van filmando a la gente, tenía cara de militantes de Hamás y las tenía biometrizada. Entonces, bien, sobre la biometría, eso es una tecnopersona en la terminología que yo aplico. Es decir, una cosa es la persona y otra cosa es su biometrización, que es una tecnopersona. ¿Qué hacía el Lavender? No buscaba a la persona, buscaba a la tecnopersona, buscaba la digitalización biométrica de la persona. Iba barriendo con drones, bien entendido, iba barriendo en las manifestaciones, por ejemplo, de Hamás, y de repente decía, ahí va, militante destacado de Hamás, ¿no? O sea, o líder, ¿no? Incluso. Entonces, inmediatamente, una vez ya el target estaba claramente señalado, esto se mandaba al alto mando y entonces ya se hacía un seguimiento. O sea, primero, por lo tanto, buscar el objetivo y luego ya seguimiento del objetivo. Se le podía haber matado a esa persona inmediatamente ahí o a los 5 minutos. ¿Qué hacía el Lavender? En este caso, el ejército israelí esperaba a que esa persona fuera a su casa y solo cuando estaba en su casa bombardeaba, porque entonces mataba a toda su familia y a los vecinos también. Y esto es una guerra inteligente. Entonces, a mí no me entusiasma, Reconozco la inteligencia, pero igual, como es una inteligencia claramente destructiva y de dominación, pues yo estoy en contra. Entonces, ¿qué sucede? Pues que efectivamente no podemos negar la relevancia de este tipo de tecnologías y tenemos que aprender a usarlas, pero aprender a usarlas no para fascinarnos con ella, sino precisamente, digamos, con otro tipo de valores y con otro tipo de objetivos. Quiero decir con ello que hay inteligencias artificiales, y nunca la inteligencia artificial en singular, nunca. O sea, y esto es una aportación conceptual mía. O sea, es decir, dejemos de hablar de inteligencia artificial. Entonces, digamos, inteligencias artificiales y digamos, el Lavender es una inteligencia artificial, el ChatGPT es otra, el DeepSeek es otra, Amazon tiene otra, etcétera, etcétera, ¿no? Y comparemos las inteligencias artificiales y entonces una vez que tengamos un estudio amplio, digamos, yo estoy en contra de estas 7 inteligencias artificiales y a favor de estas 2. ¿No? Y esta es mi propuesta, genéricamente hablando. Solamente añadir a lo que acabas de decir, que en Francia se ha hecho un estudio de la eficacia de todos los sistemas estos de reconocimiento facial. La esperanza de éxito ha sido completamente decepcionada por las pruebas, pero lo que los sociólogos mismos han extraído de esa experiencia, es decir, que está muy lejos de ser tan efectiva, es el negocio impresionante, la inversión estatal que ha hecho. Y es una competencia entre grandes empresas. Exacto. Y el señuelo es la esperanza. Es decir, es fallida ahora, pero no importa. Un tiempo después será mejor. Y con esto van vendiendo las distintas renovaciones de los sistemas y la cosa sigue sin más, porque hay una captura de la esperanza. La gente lo acepta porque más tarde será mejor, como la aplicada a la terapia, a la neurología, a todo lo que sea el cerebro, la esperanza de que por fin el ser humano será una máquina y por lo tanto no será fallido ni se va a equivocar. Y esa es la gran esperanza con la cual venden todo. Venden cualquier... y con gran éxito. Y con gran éxito. Y haciendo millones. Haciendo millones de beneficio. Cristina... O sea que eso sí que es inteligencia. Sí. Inteligencia empresarial. Empresarial. Hay que poner adjetivos a la inteligencia. Que no hay tiempo. Sí, puede ser. Decir, sí. Hacia ti, Vilma, yo quiero hacer una pregunta, no una intervención, una pregunta que se me ha quedado muy corto cuando tú has hablado del aspecto emocional, de las psicoterapias cognitivas, comportamentales, y aquel aspecto que la inteligencia artificial no puede, pero la puede moderar
para ciertas cosas. Me queda muy corto ese aspecto solo de lo emocional y mi pregunta era más ante lo psíquico. El pensamiento no es una palabra que habéis utilizado mucho, habéis utilizado información, conocimiento, el pensamiento, y eso tiene que ver con otro funcionamiento donde la tecnología no llega. Es decir, eso es lo que yo hago como pregunta, que es un poco, con muy poco tiempo, ¿me entiendes? O sea, eso que pensamos que no va a entrar la tecnología, estoy segura, que ahí no puede llegar. Sí, yo creo que Javier también lo ha dejado claro, es decir, por supuesto no se habla de pensamiento, porque no hay reflexión, porque por supuesto se desconoce el inconsciente y por supuesto se desconoce todo aquello de la experiencia humana que está por fuera de la comunicación y de la información. Y aquí le vuelvo a otra pregunta que le quería hacer a Javier. En algunos libros sobre la inteligencia artificial figura que la información es una ciencia. ¿Tú qué piensas de esto? Hombre, hay una facultad, Ciencias de la Información. En la Complutense hay una, y por lo tanto, vamos, yo no voy a meterme con mis colegas, ¿no? O sea, es decir, Ciencias de la Información sí que hay, y como hay Ciencias de la Comunicación y Ciencia de Datos. Sí. Yo doy clase en la titulación de Ciencia de Datos en la Universidad Pública de Navarra, que es la primera universidad española que puso esa titulación. Ahora, en este momento, hay ahora 10 o 12 universidades españolas con titulación de Ciencia de Datos. Bueno, y volviendo a la cuestión, lo importante son los datos, no la inteligencia artificial ni la robótica. No hay inteligencia artificial sin datos, no hay robots sin datos, ¿eh? Y por lo tanto, vayamos a los datos y dejemos de hablar de tonterías, ¿eh? O sea, si van a ser más inteligentes o no. El problema es qué hacemos con los datos y cómo nos devoran los datos, cómo nos roban los datos y cómo a continuación con eso generan, en este caso no me están robando a mí los datos, porque yo he firmado y he dado autorización a que se utilice mi imagen y mi voz, ¿no? O sea, Sí. pero hay otros que no, hay otros que le roban los datos sin darse cuenta, Entonces, esto es un expolio. O sea, a uno, yo al móvil, y termino con esto porque ya es la hora, ¿no? Sí. Al móvil, para resumir, lo llamo el tecnoladrón de datos, ¿no? Tecnoladrón de datos. Y como casi todos ustedes lo tendrán en su bolsillo o en su bolso, pues sepan ustedes que les van robando los datos a lo largo del día, Y entonces únicamente, y por favor, no pongan el móvil cerca de su dormitorio, de donde duermen ustedes, porque en un momento dado le robarán sus sueños, que esto por ahora es inviable. Gran lección. Muchas gracias. Gracias.